Amasi mila. Ya entzun denok, mesedez. Gogoan izango duzue joan den astean intoxikatu zen gaztea, ezta? Bai. Zer ba, bai. Okerrera egin du. Okerra gora ezin. Hil egin da. Ez zara ba, okindegiko mutila zariko? Bai, hangoen ilobaz. Patxi hil egin da. Ezagun altzen ba? Bai. Bai, bai. Ilek kirrubizi bat? Ez, ez, hori... Zera, medikoaren semea duk hori. Berarekin ibiltzen zen mutila argal luzeska bat. Ja, entzun, bai, mesedez. Bai, bai, bai. Autopsia garbi itxi du, eriotza okela adulteratua jateagatik izan dela. Okela izuna. Orain arteko datu guztien arabera, antibiotikoak erabili zituzten ganadoak izentzeko eta gazteak antza denez alergia zien antibiotikoei. Baina, orduan kasua Osakidetzakoei dagokie, ezta? Uh-huh. Osakidetzakoek egin dute ikerketa. Eta? Ez dute ezer topatu. Horregatik guri dagokigu orain ikerketa egitea. Beitia, iturtza eta ta iraolak ekingo diozue kasuari. Bai. Tira, eta nondik hasiko gara? Hemen duzue ikastetxeko jangela hornitzen duten enpresen eta denden zerrenda. Baina Osakidetzakoek ikerketa egin badute? Hain zuzen be, horrexegatik dagokigu guri haiek topatu ez dutena, topatzea. Herri osoa lur jota dago, heriotza honekin. Helduak zein gazteak. Ez da harritzeko, Agustin. Azken batean, herriko mutil bat zen. Eta gauzak nola gertatu diren ikusita, jendea saldatuta dago. Ez da gutxiagorako. Hilketak garbi baten aurrean gaude. Homizidioa, Agustin. Hilketa nekane hilketa. Eta zerri horrek, aragi hori salduz irabazitako dirua, gazte horren odolaz dago zipristin duta. Ba, zoritxarrez ez da pertsona bakarra izango. Zer esan nahi duzu? Ba, seguruenik lagun asko dela heriotza horren erantzule. Badakizu sare handitan antolatuta egoten direla. Urdea denak? Eta horrek zaildu egingo du gure ikerketa. Ba, beira, mundu honetan egingo dudan azken gauza bada ere. Eh? Ez dut atxadenik hartuko, madarikatu zikin horiek errapatu arte. Agustin, denok aleginduko gara gure esku dagoen guztia egiten. Hoize da gure egin beharra. Doilor alakoak. Baina nola izan daitezke horren bihozgabeak? Benetan, harrapatuzkeo jata... Agustin, lasaitu zaitez, gizona. Ja. Urduri egi ikusten zaitut eta horrela ezin izango duzu zure beharra ondo egin. Ta nola nahi duzu egotea ba, eh? Gazte horren edadeko bi seme alaba dauzkat. Badakizu zer den hori, eh? Ez, jakina. Barkatu, Nekane, barkatu. Zakarregiari naiz. Arrazoi duzu. Bidegabekeria honek nire honetik atera nau. Tira, Agustin. Ulertzen dut. Baina jarraituko dugu zerrendarekin. Bai, jarrai dezago. Ez dugu etxiko, eh? Bihotza bero, baina burua hotz. Ja. Ja. Zuk dituzu horiek, ezta? Bai. Hau behiratu dugu. Falta zaigu. Hau, beste.